Gure zatia, kalitateko, kalitatezko proiektuak lortzeko, pista batzuk, edo, eta zuekin ere partekatu nahiko, lehenengo jakin behar dugu ere, ea zuek kalitatezko zigilua lortu duzuen, eskatu duzuen, jakiteko nondo den, ze inoiz eskatu ez badezue, edo eskatu badezue, batzuentzat oso ezaguna izango da dena, eta beste batzuentzat ez, orduan, zuetako nork eskatu du inoiz kalitatezko zigilua? Bilirula? Hor da, zuek lagundu. Bai, eta osa. Hor da, Amaia Kaidoia gara, Antonio Trueba eta Bilirukoa. Bizkaia eta gara. Hor da, zingo dugu, ikusiko dugu proiektazio horretik, proiektuaren garapenean, proiektuaren amaieran, ze pauso edo nola zer egin dezakegun, ea hori egiten ari garen, gure jarduera nola hobetu dezakegun, eta gero, zuen txanda izango da, praktikatu. Orduan, tarteka agertuko dira? Bai, dagoeneko dakarzue Twitterren, Aniturri Behatxein, eta Euski Twinenen aurkezpena ja badago, eta gero ere blogean. Gutxi ere txipatzen dut. Badago, bete ez. Eta gero ateratzeko, ja, oso gizu. Ba, hasi horre. Ba, ez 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 hasi horre. Agertuko da dena. Aurkezpen horia da, baina publikatuta dago. Aurkezpen horia da, goizetik publikatuta dago sarian. Txiolakian eta gara. Bai. Guri esan ziguten, alako bilera batean, animalia jarriz aurkezpenetan, jendeak arreta dintu edo. Eta nik bazpare, animaliak sartu ditu. Jarri, tu te acuerdas que nos dijeron que si poníamos animalitos, que las presentaciones... ¿Verdad? Sí, que haré que poner un animalito. Así que puesto unos animalitos, siguiendo los consejos de los embajadores de la reunión de Madrid en julio, pues ahí aparecerán de vez en vez algún animalito. ¿Vale? Orduan, hasta lo que tú, las hay hartu. Las hay hartu, baina, hasta en la NMA, de aquí, aurrera begira tu bat dugu. Gero, erdian da denean, inguruan, egiten ari garena, begira tu bat dugu, eta, amaieran, atzera begira tu. Horren hori pixka bat da, azalduko dudana. Bueno, proiektua ze horretik. Arrakasta izateko, oso garrantzitsua da, komunikazioa eta plangintza. Komunikazioa, askotan gertatuko zaizue, kide batzuk bilatu eta desagertu egin direla. Edo bost azten diala eta hiru amaitzen duzuela. Eutxi, horri, eutxi horri eta horren urtea berriz ze horiekin lan egin. Osa, beti gertatuko da. Niri, benetako kideak elortzeko edo nagoen taldeetan egoteko, urte asko pasatu bat izan dira, baina beste batzutan lehenengoan txak lortzen dituzu. Egun, askotan zorte kontua besterik ez da. Eta plangintza. Horren hori pixka bat ikustera. Lehenengo, plangintza egiterakoan beharrak pentsatu. Zer hobetu nahi dugu? Nire kasuan, lehen pixka horrela gainetik azaldu da proiektu horretan, komunikazioa. Ahozko eta idatzizko komunikazioa. Bestelako gaitasun eta barrekoa. Ingeleseko ikasgaian txartatuta, horrelako beharrak. Zer probatu nahi dugu? Nire kasuan, probatu nahi nuen, bat-bat metodologia, bilirrondi baiz, ikasleek, sare eskuntza, piloto bezala, ordenagai behar klaseleetak, bakoitzak dero ordenagaiuak, eta, gauza dira, baina, hola, horrek horrean, pixka bat ideia egiteko. Eta zer ikaste ezakegu beste egin gana. Bueno, taldea, irakasle asko daude, askotan, ez bakarrika teknologia, baina askotan, gure kasuan amaitu dugu, ez dakit, gariko probatu dut, ez dakitze, gariketak eta bestelakoak, eta gero ere, gauz asko partekatzen dira daitu ginen. Gauz asko. Ez da bakarrik proiektuan gertatzen diren gauzak, baizik eta gero osatzen duzun sarea.
eta nola betzen dazun zure, ba, pele edo hori, ez da? Ba, zuen norberaren ikasteko gurune. Orduan, antolaketa. Antolaketa, oso importantea, pentsatzia, ikasen kopurua, adina, komunikazio horretan, ba, oposamena egin dizuten, kidak izateko, proiektu batean, elkarrekin aritzeko horiek, egin dizuten proposatuten horiek, ba, esatea, ba, zenbat ikasle, adina, zebatzuk asten dira, ba, asten zat, eta buko, ba, igual zure aldia zarragoa, bestena gaztago, eta bera, askotan oso ondo ateratzen da. Ba, hori ere kontuan hartu behar da. Helburu argiak izan. Ikate baliabideak, eta netike, tebaraua, hori biltzeko, kopirraita, zori, ba, lan bintan da. Importantea da, ikaslekin hori egin ez bada, edo beste ikasgai batean, argian beste ikasgai batean egiten ari dira, kontuan izatea proiektuan. Emaitzak, pentsatu zer lortu nahi dugu, kooperazio mota, lankidetza, elkarrera gina, beste irakasleak eta ikasgaien implikazioa, lortu batean bat ikastetxea. Badiraz, ikasgai batzuk, ez dakit, nire ikastetxean ari edez, lan pilo egiten dut kultura zientifikoko irakasleakin. Zergatik, ba, gai asko, sartzen direlako ikasgai horretan. Beste tarte batean, nahiguan egiten dut teknologiako irakasarekin, edo plastikakoarekin, edo oza, bada, beraiek, beraien ikasaiak daranea, prest daude beti, bat, zozer, beraien ikasaiak desberdina egiten. Orduan, bat, pertsona horiek animatu. Ze normalian, bat, prest egoten dira. Asko, ba, ba ez gara, gurean ordez kopio bat, beti. Eta ez da, arazo izaten, jendea dator eta gainera igual ba animatuagoak ba betikoa da, no? Baina bueno, eres el denetak hori ezin da hola orokorrean esan, baina aukera asko egon dira. Hizkuntza adostu zen hizkuntza eta nimo da, eta gero gure kasuan adibidez edukien hartatzea oso importantea da. Lehen aipatu dudan proiektuan 35 ikastetxe ginen. Orain da 92 gara. Gurengo proiektua bost kontinente. Eta, karo, irakasle guztiok egiten dugun proposamen eta azte horiekin, ba, azkenean erabango. Edukien hartatze horri, ba, garrantzia horrian emango dugu egiten ere. Ez pentsa proiektu guztiak izan bar direla horrelakoa. Badan irikastetxeak, zentzitako irakaslea eta ez zentzio mesekoa, ba, eratosten ez proiektua egin zuen eta kalitate zigilua erantzien den. Asterbeteko lana, eta kalitate zigiloa lortu. Ose, hau ikastu urte osokoa, aurkeztuko dizuguna da urte osokoa, baina badirela ere, asterbeteko proiektua eta kalitate zigiloa lortu dutena. Ez ikaratzeko du, horrelako zaba, ez, gauza txikiek ere, badute alako errekonozimendua. Eta gero, inoiz erabili duzue proiektuaren txartela. Horre jarraiten bat nahi egiten zaio, perfeo hitzen ingo dugu bineta zen. Orduan, helburuak, argia, errealista, egora garria, jakin, osaka ez, nola bai, zuen ikasgaietan egingo duzuena nola bai, txertatu. Ez hartu lan ikoitza, zaskotan, gelan egiten duguna, beste modu batean egiten, nahikoa izaten da. Bai, orduan, zer behar dugu helburu horiek lortzeko edo zer lortuko dugu helburuekin. Hori argi izan, hasiera. Plangintza, horietan, lehenekatu duen plangintza, ba, mugarriak eta fasea. Eta esan, epeak jarri, eta tarteko balazioa, jarri, ba, onak aldea edo, ba, bueno, ba, horre egingo duguna da, adibidez, ba, atzera jun, ikusi, noraino du gare, zer beharrak daude, zaldaketak egin behar dire, ba, irailean, urrian, lanean egin dugu plangintza horretan. Ez beharren arabera, ba, jarduera egutegia adostuko dugu berriz ere, aldatu edo dena. Orduan, pixka bat laburbilduz. Kide guztiek hartu behar dute, konpromiso bat egon behar da, egutegia, helburuak eta jarduera adostuta egon dira, eta komunikazio eraginkorra sortzeko kanala bilatu.
Batzuk iten dute, ba, batxak taldia. Beste batzuk, mail bidez. Beste batzuk, ba, driven aktoratutako dokumentuekin. Bueno, ba, bakoitz, guk adibidez, Lumio plataformaera ditzen dugu. Osa, badia, kanal desberdinak, Lumio. Orduan, ba, badia, horre ere bozketak egin daitezke, eta gure ideia bozkotatzen dira, eta zein dut zeitzu dago egiten badugu. Eta, bueno, bilatu zuentzako, zuen proiekturako egokiena den kanala. Eta gero, gogoratu ikasle proiektua dala, ikasle proiektorio du bat dutela, beraiek egin bat dute. Orduan, funtsezko mea da, jarduera da martxan jartzen ditugun momentu hori. Lankidetzan, oinarrituko ditugu, elkarrena gina egongo da, eta gero ere, ba, proiektua, nola, momentu zain bideratuko dugun, ba, bueno, pixka bat begiratuko dugu zer den lankidetza. Eta lankidetza, ba, ez da, lan paralelo egitea. Ez da, ez? Bizuta beha parte, nik hau egiten den, zuk hau egiten duzu. Ez da, ikastetxe batek, ba, tori hau egin dugu, hola, eta hau egin dugu, ez ez. Gure kasuan, edo zein, nahiz eta aurkezpena izan. Dala lehenengo, ez da, ikasleek egiten dute aurkezpen txikitxoa, eta gero sortu genuen, aurkezpen horiekin, ikasleek Skype sesioen ondoren, gero adibidez, joan zian berriz aurkezpenetara, eta esan zuen, bueno, banik, ah, Poloniak ikin dugu Skype. A ber, zer dagoen bat dut hortan, hori dagoen. Jo, bani, ba, talde txikitan genden, ez, ba, hiru hori. Baldeta joan zian berriz, eta hori ikusi zuten, ze informazio lan zuten hasieran, eta ze gehiago jakin nahi zuten. Horda gero forumean, eta, ba, bueno, egia da, Instagramera diniz, ez dakit, informazio gehiago, lortu bat zuten, ikasleien aurkezpena egin. Orduan, ba, nola bai, bontatu berriz eta berrera bilin dindakoa. Lankidetza. Orduan, plangintza, prozesua eta mailera. Lankidetza horretan, elkarrera dina, nola bai, egoteko, ideiak adostuta, oza, galdetu, esan, koordinatzailea bestelakoak normalan beti prest daude ba, hobetzeko eta proposamenei heltzeko. Da, ebaluatu, galdetu, abermara guazen, tartean, bai, edo egiade, jardueren nahi ondoren, ja, batez ere erdiko hortan, prozesuan. Da, gero, klaro, ikasleek ere badituzte beraien bete beharra. Irakasleok ditugun bezala, ba, ikasle gure kasu bidez rolak ematen dizkiegu. Ba, sesio, Skypeko sesioetan, bat izango da, eta sartzen dugu ere proiektuetan oinarritutako metodologia eta kooperatiboa. Bakoitza bere rola daka, batean bat da kazetaria, bestean idazkaria, horrelako rola. Eta horrela, ba, beraien taldean, lan eginez, bakoitzak bere ardura dakar, azkeneko emaitza lortzeko, gero besteekin eta artekatzeko. Eta gero, ba, ziurtatu denok partartzen dugula, bai ikasle eta bai irakasle. Orduan, lankidetza. Nolabait, lan paraleloa izan arrean, ba, jongo gara eraikitzen gora. Gora, ba, batak besteari lotuta, elkarrera gina galdetuz, jokoak elkarrekin sortuz, ez bakarrik jokoiek jolastu bezik eta ba, sortuz, elkarrekin jokoak sortuz, edo beste egin dituzten lanak komentatuz, zabalatuz, eta gero, gomendagarrena, ba, esan nazioarteko taldeak egitea dela. Eta bueno, nazioarteko talde horiek antolatzea, ba, herrialdeka. Hoi herrialdeka egin barrean, eraita. Arazoak. Arazo egoera plantatu behar dugu, aste hauetan ez da, programazio berrietan. Ba, ituinik bat arazo bera bat da. Arazo bera bat plantatuko dugu ituinik proiektuan. Gure kasua, proiektu berria izango da, ba, 2008-2008-2008 lortu bat diren helburu globala. Ja, ez da. Amazazpi helburu daude, amazazpi helburu horiek bakoitzak badaka ba, arazo egoera bat. Lehenengo helburua, gosea mundutik desagertzeko. Zer egin ez dakigu, nola, eta da. Bertania proiektua baditugu arazo egoera pilo. Orduan, lagun larria izango da, ipini txertatzeko programazioetan
urrirako bat dugu, ez da? Buen animalia, ez dakitetan animalia den, bai, guztetzu ez, bai? Garapena. Garapenean, alako gomenturen batean, gomendatzen dizuet, ba, kalitatezko zigitua nortzeko errubrikak begiratzea. Ba, eta hor dauzkatzuen ere lortuta, aurkezpenean bakoitzari dagokiona. Ados, ba, berrikuntza pedagogiko eta sormena. Eskatzen digute, esati horretan, azaltzea ze berrikuntza edo ze metodologia egiten. Edo bigarrenean, eta ikasketa planean integratuta egotea. Aldez aurretik, rubrika dakago, badakiko amaiera zer bete behar dugu, tordomein da momentua plangintza egiten ari bazarete, ba, hori sartzeko. Bai? Eta gero helduko dugu honi, eh? Hoen ez ez geratuko zabakitzean, gero badakazue, ba, lotura. Bai? Hemen sakatuz, behelduko zarete, itwinin plataforma euskeraz dauden eaztan. Zuin ez da iso kontaratza gotea, bai, hori beste ez da bada, amai eran ere garrantu datu, aurkezteko alik eta txukunen, ba, ze horri alde da gure proiektua. Eta segurtasun egon dara, etiketori ere, ba, gure da, bai, teknologien erabiera dira hori. Eta gero gogoratu, ba, badirela, gauza pilo bat ez dira ikusten. Ez dira ikusten, ba, ikasleen hobekuntza alako gauza baten abesten, ez da, oza, ez da gauza materiala, hori ere aipatu behar da. Gauza materialak argazkirik ez dituzten gauzak ere aipatu. Orduan, gela, rolak zeinen banatu, ikaslea izan daitezen proiektuaren jabia, ikastetxian beste talde batzuk edo beste irakasle batzuk, palabara implikatu, horrela gaina, azten dira itu ginen, eta da gero jarraitzen dute. Zuzendaritza. Zuzendaritza registratuta daukazue itu ginen? Badaude zuzendaritzakoa registratuta itu ginen? Hori eros importantea da. Lester batian, agertuko da, itu ginen ikastetxe izateko beharrezkoak diren baldintza, eta zuzendaritzako norbait egon da registratuta. Taldeak, familia, batzuk, batez ere guraso bileretan, kurtsasierako horretan, esan zuzendaritzari, benetenean orkesten orokorra edo dena delakoa ituinin unbaiten sartzeko. Eta guraso bileretan txuntxunoi, ez da boningo zaio pixkara. Beste ikastetxe batzuk ditu dute, batez ere, baren eskuntzakoek, gutuna, baimena eman ere gurasoei, beste izan sartzeko, bai, bigarren eskutzen edo batxilerruan, ba, bueno, ba, gurasoei, ba, batzuk bai, porque ikastetxeko webgune aldean badago, ba, sartzen dira, bestela, ba, pixka bat, aukerak, eman, nahi duenak hartuko du, beti bezala, eta nahi ez duenak ez du hartuko, baina aukerak, ba, horre gondi dut. Eta amaiera, hori gogoratu tunezte izan antolatu txukun jarri publikoa, publiko egin daiteke dana. Bakut norbanean dana publiko jartzen dugu, lehen egin errikera gutxi den hori publikoa da, horra egin zen. Ebon hazi izbidea, edatena, beharre garritena hori patu bat da ere, bai. Nola egonatuko den proiektua? Sartu bat dut, nire ikasgaiak zer pixua dauka, agurri. Agian beste ikasgaiak ere, lankidetzari nola baite reflejatu. Eta kalitatea zidio eskatzeko. Ba, bueno, ba, horiek pausoak. Da, praktika baino lehen, pixua bat egin gari duzkizue, ba, bueno, pista batzuk, zuen PLL hori hobetzeko, eta egin batean, bide batez ere, ituinin jarduera ere hobetzeko. Azkenean, nire ituinin jarduera hobetuz, nire personal learning environment hori hobetzen ari naiz. Hor da, badago, ituinin gida berria. Dana, lotura guztiak hor da hori, ituinin gida berria dago. Ituinin berri, gida berri horri lotuta, ba, test berriak hori.
Laguntza barra dozu momentu batean ere, zuen arrazkin ondoak, badago support edo laguntza izeneko alako gozik. Zai, ez da zogoratzen nola zan hau. Baina, askotan igualea, askoetan zeigu hor dagoela letra, beste letra tamaina batekin, eta bazpari hori gogoratu nahi izan. Follow intuitives, jarraitu beste, jarraitzen duzu batean bat? Jarraitzen duzu beste irakasleren bat? Ba, jarraituz gero irakasle hori, berak publikatzen duena, tamaten dituen berria, hora gartzen dira. Nien zenitzen adibidez, ba, Irene baterak izakit esatzen duzuen, Creative Classroom taldearen arduraduna, embajadorea. Bueno, horrek kriston ekintzak ditu beti. Eta hor, hasi nintzen hor, Creative Classroomen esan zen, eta hor da daukat. Nire egunerokoan osatzen izanean, hor agertzen zain berak dut publikatu duena. Edo beste embajadore batzuk egiten dutena. Hor da, interesgarria da, gauzen garri egizatu. Bai, zuk zure itzuli laizortan sartzen zarenean, zuk jarkitzazkezu mezuak. Bai? Eta hain berean, egin ez ebestu follow, beste norbait jarraitu, eta horra gero gartzen zaizu, berak, nik adibidez hor, sarrita dauka, gaurko ekitaldia, edo prentxan, horreko hastian, gartu ginen prentxan, berriak imatera banatzen dut, beste lurraldetan hitza banatzen da bezala, gurean aldea banatzen da araban. Eta horren gauri kolako gauzak. Eta ikusi dut zuen boro bila, batzina, gauzkala honekoak, ba, hor sakatuz, bai gidan dauden testa, testetan sakatuz, edo lako publikazioak eginez, eta horrelakoak, hau nitzen. Nahi ba ez, nahi ba ez duen, gero nahi ba ez duen sartu eta ikusi osartzen gara. Bai, bai, ez nahi zeldu. Gero, garapene pertsonaleako ere gogoratu, badaudela topagune didaktikoak, learning events, eta gero online seminars, bai, minteria. Learning events eta online seminars zeien artean, desberdintasuna da, iraupena, eta gero topagune didaktiko horiek nolait ikastaro trinko txiki batzen direla, eta online events bat izaten dira, ba, ordu beteko konferentzia. Bideokontu egin arrastatzea, bai? Bideokontu. Gero beste aurku bat, niretzat oso lagungarria bat egidez ere, ba, edupilzen publikatzen dituen edupilz eta aplikazio bat, eta bost minututan egiten dian ikastaro. Eta horiek edukalabetu datoz. Edukalabetu ditu MOOC, NUC, bestelako ikastaroak, eta batzuk luzeagoak, laburragoak. Baina gero, edupilz jarrera hori bost minutukoak. Eta behintzat, gogoratzeko edo gaia, zer da, ez dakit, portfolioa. Eta behintzat, bost minututan bakasko alako laburpen bat, dakar esatezu. Ba, bai, nahi den, edo, ez dut horrekin jarraitu nahi, ez? Pixoat ideia izateko. Eta oso ondo daude, eh? Edo gogorarazteko, igual astu zaitu zertzan, eta gauzak bideo bat dira. Ba, bost minututan pik, aurre. Ituri zare sozialetan, hau egun hauetan, bai lehiketua zen dut. Iman behu, behar behu, porque jende pilo bat ere, hemen, ba, genuen, erkidegoan zuen dut bat lo, ituri nien sartu zianak asfalti, eta, bueno, pixka bat eta hori, dena dengo nediaztik berri batzu sartu behar, eta hori pixka bat ere indartu dugu embajadore zarea, baina arte, usulau pertsonek ezin zuten gauzen dibilik edo egin, ez? Eta hori ba, eskatu bat da, adibidez hori, ba, jende gehiago hau dela, eta... Hor da, bera, sartu dugu Twitterra, euskituinit, eta gero ere, ba, hashtag hori edo traola erabiltzen ari gara euskituinit. Ekian hori, da, embajadore traole. Orduan, hauek tarteka, ba, antolatzen dituzte txakak. Orduan, ben ikusten, hemen dago gaur prestatu nenean ikutzen beste bat prestatuta. Eta zan adidez, live event bat dago eta sortzian inklusioa
Baina, dituta ingelesez inklusioa nilotutako astea, ze hori da urtengo gaia. Urrengo urteko gaia izango da, cultural heritage, ondare kulturala. Bai? Orduan, hogeita seian dago, alako merkatu busko pareja horietako bat. Bai? Orduan, hogeita sortzen da, bigarren eskuntzakoa. Eta lehen eskuntzakoa, hogeita seian ez da. Baina, horra gertzen da, sartzen zen behitu inilaik eta zerreko zutabean. Lehenengo gertzen dira mota batzuk, izaten dira, Bruselasetik bultzatzen dituztenak, edo nazional, eta gero nazionalak. Bai? Eta gero ere, hau da pixka bat, bendi gabonetara, lehenago espero dugu, baina eskatuta da, hainbat gauza egin ahal izaterakoan, euskara agertzea. Hau da, adibidez, ibet bat. Ibet dira, norberak edonor antola dezake beste irakasleekin alako konferentzia. Egon zarete webinar eta antolatu duzu inoiz. Edo partartu dezu webinar horietan, iben, ordu beteko hauetan, norberak antolatu dezake. Adobeko nahi dagoen bitartez, norberak antolatu izan daiteke aurkezia. Zona, argituko gara, lehen diko gara, hemen dik aurrea, ja aurkoiak edo, ja bintzapatzuk ezagunak edo, ja gaurtik aurrea, olakoak antolatzen ere bai. Eta horretarako ere, talde bat sortuz. Ez dago, euskeraz aritzen den talde bat. Badago, Madridik antolatuta, guretzagako, embajadoreon, gu proiektu bezala dakagu, baina badira beste talde batzu. Eta, ideia da, sortzea talde bat, eta, osa dantza, egon daitezke ramitak, egon daitezke proiektuak, egon daitezke aholkuak, egon daitezke bestakit, hau egiten ari gara, ondokoa, zirutzen, eta gero bestela, bideokonferentzia bat, bestakit, astele matian, hartu, eta bilabetik behin, eko erabatiko dugu, galdetuko dizuegu, bideokonferentzia bat, asteleketa, batxaldeko, zazpietan. Eta prestabana, bidatzen zaio, klik egiten du, eta batu egiten. Audiokonferentzia bat. Bale? Gai desberdinak landu daitezke. Bate batek esatea dugu, behar ditugu, erremintak iraunen gurua, nondola izatea egiten. Proposatzea da, eta zuekin, zuen ideiak ere jakitea edo partekatzea, zede harrak edo, zer nahi duzuek.